Urola Kostako mahai estrategikoa. Urola Kostako eskualdea goi mailako enpresa eta profesionalez osatua dago. Eraldaketa lehiakorrerako proiektuak garatzeko azpiegitura egokiez hornituta. Horrez gain, Bailaran, goi mailako hezkuntza zentroak ditugu. Urola Kosta lurralde lehiakorra bilakatzen duen puzzlea osatzeko pieza guztiak ditugu. Beraz, Urola Kosta Bailaran dihardugun eragile guztion egitekoa da pieza guztiak elkartu eta eskualdeak lehiakorra izaten jarrai dezan lan egitea. Helburu horrekin, Urola Kostako udal elkarteak Urola Kostako mahai estrategikoa egitasmoa jarri du abian. Egitasmo horren helburua da gure eskualdeko eragileen arteko lankidetza publiko-pribaturako oinarriak sendotzea. Formula berriak erabiliz, guztion artean eskualdearen lehiakortasuna sustatzeko baliagarriak izan daitezkeen estrategiak identifikatzeko. Esaterako, eskualde sentimendua eta kohesioa sendotzea. Eskualdearen lehiakortasuna sustatzeko lan lerro estrategikoak lantzea. Eskualdeko pertsonen gaitasuna bultzatzea, egokitzea eta sendotzea lan merkatuaren errealitateari egokitzeko. Kalitatezko enplegua sortzeko politikak lantzea. Langileen partaidetza eta konpromisoak areagotzea enpresa kultura errotzeko. Ez dugu ahaztu behar enpresak diela gure ekonomiaren motorra, baina oraindik eta garrantzitsuagoa dena da sektore pribatu eta sektore publikoen arteko elkarlana. Beti ere, enplegu duina bultzatzeko eta batik bat baita ere, saiatu behar duguna da langileak enpresa barrun daukaten garrantzia eta importantzia baita ere balorean jartzen. Eraiki dezagun Bailara denok elkarrekin. Eskualde lehiakorra osatzeko. Enpresa kultura sendotzeko. Kalitatezko enplegua sortzeko. Eskualde kohesionatua bermatzeko. Eskualde sentimendua indartzeko. Momentu honetan lurralde estrategia definitzen egala oso importantea da jakitea nora goazen edo handitzen garen zer izan nahi dugun, ez? Eta nolabait bai enpresan estrategia eta lurralden estrategia lerrokatzea. Hor goraipatuko nuke Urola Kostak egindako lana. Ondo ulertu duelako bai lurralden estrategia eta bai enpresan estrategia proiektu hau aurrera ateatzeko. Eta goraipatu nahi nuke baita ere prozesu honek ikaskuntza prozesu bat izango dela denontzat. Eta gobernantza eredu berri bat diseinatzeko gai izango garela. Urola Kosta, elkarrekin Bailara eraikiz.